Kaixo, ongi etorria, triangelu baten azalera kalkulatu behar dugu, eta nola ez den zuzena, hiru datu behar ditugu. Baditu hiruak, alde bat 24, bestea 46, eta bestea 50 gradu ditura. Bigarren pausua, azalera kalkulatzeko formula jarri beharko dugu lehenengo, ezta? Zein da triangelu baten azalera kalkulatzeko formula? Oina, bideren altura, zati bi. Horra hasiko gara. Badakigu, 46. Zein da altura? Bueno, altura zer da? Altura izaten da perpendikular bat. Goiko erpinetik bera egin da. Hora, ekite baina motorela, hoi da altura. Zer ikusten duzu? Argi ez da? Triangelu bat, angelu zuzena. Hora, atea egingo dut hau. Hola gaituko ditzake? Ondo egin ezkera, noski. Hemeniko zer neurtzen du? Ez dakigu. Dakigu hemenik ana. Hau, bai, 24 metro. Hau, ez dakigu. Eta hau, 50. Angelu zuzena baldin bada, bi datukin nahikoa da. Baditu biak, 24 eta 50. Horra daiteke altura. Ez dugu behar zenbat neurtzen duen jakitea hemen. Altura jakiteko, eta hipotenusa baldin bada, hau zer da? Da aurkako katetoa. Hora, aurkako katetoa, zati hipotenusa. Hori zer da? Sinua. Hora, hori dengo duna. Sinua, 50 izango da aurkako katetoa, H, zati hipotenusa, 24. Orduan, atazak eguzan baren, bidertu inbar dira, 24, bider, 50 graduren sinua. Hoi da kalkulatuko duguna. 18,89 metro biribiluta. Orduan, badu altura, emetxe, honen jarriko dut, 18,89 zati bi. Eta horren bai. 222,97 metro karratu kontu zorrekin, Jarri beharrian 18,89 jarri ziteken baitere 24 bider 50 graduren sinua, hau hemen. Atzehatzagoa lortuko benuke. Eta ikusi duzu bezala, ematezu zaila zela, baneko sinplera, horrela egin ezkero. Beste bat arte, agur.